Toki argia ontzia nola hartu zuten preso jakiteko, honena Isidor Etxebarriarekin hitz egitea izango zela esan zidan Jon Akarregi, aitaren lagunak. Akarregi Angolan ibili zen, hegaluzea harrapatzen duten ontzi handietan. Kanpaina asko egin zituenan, baina Rokalen ere egin zituen mareak, aitarekin. Aitak kontatu zion marea horietako batean, nola eraman zituzten lehenengo aldiz Estornoboira. Rokaleko hasierako mareak ziren, 70ko hamarkada urrun hartan, eta aparailuak probatzera joan ziren justo Larrinaga eta gure aita. Gerrako barkua hurbildu zitzaien behin. Estreineko aldia zen, Zodiaka joan zitzaien albo batera eta eskailera botatzeko agindu zien gerrako barkuko kapitainak. Justok ezetz, ez botatzeko, kapitainak bigarrenez jaisteko. Prismatikoekin egiten zien kirika, justok ezetz. Urrengoan, jo estornu bai esan eta porturatu egin zituzten. Horixe izan zen estornu bain izan ziren lehen aldia. Orduan, ez zitzaien ezer gertatu, libre utze zituzten berehala. Baina Miailen kuadroan agertzen den aldiura oso bestelakoa izan zen. Epaiketa eta guzti izan zuten orduan. Zerbait entzuna nuen etxean, baina datu zehatzak gura nituen. Isidor Etxebarria abokatua arduratzen zen preso hartzen zituzten barku haietaz. Abokatuak egunkaria erakutsi zigun Nerea eta bioi, bere Donostiako etxera sartu bezain laster. Begira zer datorren egunkarian, esan zigun, eskelen horreialdia seinalatuz.